Kaixo, entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Etxoten gaude gu, nora zoazu, jezalen paranda, oaxere moskortu. Urrekin beduzu, txiki urragu, eskalos dien ino kristona julaiu. Egunon guztioi, gu lehenengo batxilergoko lau ikasle gara eta gaur hau podcastaren kapitulu berrian gaur egungo gizartean gatazka asko sortzen dituen gai bati buruz hitz egingo dugu. Zerke egiten gaitu gizon, galderari buruz hitz egingo dugu. Ni galdera erantzuteko gai izango banintz ez nuke laguntza beharko, baina galdera erantzutea zaila da. Horregatik, Josu Goia, Julen Jorramendi eta Jokin San Martin etorri dira, eta jen iritzia emango digute, ea zer aipatzen dute. Eskerrik asko etortzeagatik. Lagunduko ez batzen digute, ez genioke galderari erantzunik emango. Eta zuek, galdera honi erantzuna emateko gai izango zinaketete, gera zaitezte, podcasta interesgarria irudituko zaizuela hitz ematen dizuet. Nire behintzat interesgarria iruditzen zait, beraz, ez galdu gure saioa. Jarrai gaitzazue. Txiki urragu, eskalos dien ino kristona julaiu. Kalimotxo zerbeza buruan puti vuelta. Hasi baino lehen, etxepe taldeari eskerrak ematea gustatuko litzaiguke. Haien famatua den abestia, alboka izenekoa, gure podcastean erabiltzeko baimena eman digutelako. Txikitatik batera petardukin kalera, jaixak hasi eta gu ezin heldu etxera. Zezena garrapona, así que dale don dale, así que dale don dale. Baldakizue nora ekarri dizuedan, zuek ona ekartzea asko kostatu zaigu eta. Jakina, hau podcastera nola ez? Eskerrik asko podcast honetara gobidatzeagatik. Mila esker, tira, guazen harira. Beno, bale, guazen harira orduan. Pasaren astean Gaztea irratian gizonen munduari buruzko podcast bat argitaratu zuten. Zeo zer entzun duzu horri buruz? Bai, oso entzuna izan dela esan didate, eta gizonen eta emakumeen artean dauden desberdintasun askori buruz hitz egiten dutela ere. Benetan izugarria da podcast horretan hitz egiten dituzten gauzak. Nola da posible mundu horretan bizi garela jakitea eta ezer egin gabe jarraitzea. Nik barrauan entzun nuen eta ez zitzaidan hain ikaragarria iruditu. Adibidez, esaten zuten mugikoren tamaina gizonentzat eginak zaudela, eta esango nuke hori gezurra galanta dela. Bai, ni zurekin nator Josu. Mobilaren tamainak, desberdinak eta mota guztietakoak direla uste dut. Baina nola esan alduzue hori, benetan errituta nago. Argi dago mugikorrak gizonentzat eginak daudela. Eta ez hori bakarrik, baita medikamentuak. Hau da, medikamenduak sortzerakoan mutien gorputzak hartu dira oinarritzat eta emakumeak medikamendu horiek hartzerakoan ez dakigu nola eragingo dieten. Baita kotxen segurtasuna probak ere. Kotxe baten uhalak ongi funtzionatzen duen jakiteko mutil estandar baten neurrien makinak erabiltzen dira. Hori beste kontu bat da, nik medikamentuenak eta kotxen segurtasun probei buruz ere entzun nuen. Ondorioz emakumezkoak istripu baten zauritu ateratzeko probabilitate handiagoa dute gizonak baino. Hori ikaragarria da, hori ikusten da benetan mundua gizonentzat egindia dagoela, eta erakusten du gizonek emakumeek baina botere gehiago dutela. Horretara ninduan, boterarekiko gizonek botere gehiago dute, eta hori argi ikusi dezakegu haien jarreran. Zergatik uste duzu gertatzen dela hau? Nik uste dut gizonezkoei betidanik genero rol batzuk ezarri zaizkigulako, estereotipoan oinarrituta da. Adibidez, gizonak indartsuak ausartak izan behar garela, hau da, botera erakutsi behar dugula. Bai, zurekin bat nator Josu, baina ez hori bakarrik, emakumei guztiz kontrako ezaugarriak ezarri zaizkie. Adibidez, emakumeek etxeko lanak egin behar dutela, maiteko sentimental ahulak izan behar direla, botere gutxi balute bezala. Arrazoi guztia daukazue, eredu tradizionalak agresibitatea, zauritu ezina, eta boterea emakumeen eta beste gizonen gainetik jartza defendatzen du. Gai honekin jarraitzeko, lehengoan berria egunkarian ikusi nuen berri bat non esaten zuen Google Translaten itzultzaileak genero estereotipoak dituela. Zuek irakurri alduzue? Bai, lagun batek aipatu zidan eta oso larria irutu zitzaidan hitz egiten diozun ekintzaren arabera genero bat ala bestea aipatzea.
Batez ere gertatzen da esaldia Google Translateen generoa ez daukan hizkuntza baten sartzen baduzu. Euskaran adibidez eta generoa daukan hizkuntza batera adibidez ingelesera itzultzen baduzu. Gainera ez da bakarrik Google Translaten gertatzen, Elia euskarazko itzultzailean ere bai. Bai, Elia itzultzailean proba egin dut eta berak etxea garbitzen ari da esaldia jartzerakoan she is cleaning the house esaldia itzuli du. Bertan argi ikusi daiteke subjektuaren generoa jakin gabe emakumea dela jarri dela soilik etxea garbitzen ari delako. Honek etorkizunean ikasten ari diren gazteek emakume garbitu behar dutela eta gizonek futbolean jokatu behar dutela ideia hartu dezakete eta honek arazo larriak ekarri ditzazke. Zer iruditzen zaizue beste adimen artifiziala jartzea arazo konpontzeko? Zer konponbide emango zeniokete? Ez litzadaki gaizki irudituko, baina nire ustez, oraingo adimen artifiziala konpontza ideia hobea irudituko litzaidake. Nire ustez ongi legoke beste adimen artifizial bat jartzea genero estereotipo hauek apurteko eta gure ondorengoek genero estereotipo gabe ikastea. Izan ere, hezkuntzaren bidez errealitatea eraikitzen dugu. Gai hau alde batera utzita, azken aldian oihartzuna izaten ari duen gai bati buruz hitz egingo dugu. Uste duzue maskulinitateak harreman hurbila duela feminismoarekin? Maskulinitate hegemonikoa gizonek gaur egun emakumeek, baina botere gehiago izatean datza. Maskulinitate hegemonikoa mundu osotik geratuta dago eta horrekin bukatzeko feminismoa sortu da. Nire ustez ez da bakarrik feminismoaren kontua, pertsona guztien edota orokorren gizonen kontua baizik. Guztiz ados nagozok esandakoarekin. Egia esan, leku gehiagotan partekatu beharko genuke. Oso estalita dagoen kontua baita eta garrantzi handikoa ere. Uste dut hau amaiera bikaina dela podcastarekin bukatzen joateko. Espero dut gustora egotea eta gure podcastera gehiago etortzea. Mi esker Jokin, Josu eta Julen. Mi esker, agur! Gero arte. Plazer bat izan da, ongi izan. Bueno, jarraitzaileak, hau izan da guztia gaurkoz, hau podcastean. Espero dut zuen gustokoa izatea eta hemendik asko ikastea. Agur! Martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Etxepena dugu, gurasoa zu, jesalen parranda, baxeri moskortu. Gurekin bilduzu, txiki urra du, azkara estien ino kristona julaiu. Etxepena dugu, gurasoa zu, etxepena dugu. Hau izan da guztia eta hurrengora arte. Agur!